Uberen etorkizuna maila ekonomikoa zaila da. Guk askotan komentatu izan dugu behar bada gure fakultatea gain dimensionatuta dagoela, ezta? Fakultate honetara gaizki gogoratzen ez baldin badut 500 ikasle sartzen dira urtero, ezta? Gure herriak behar ote duen hori, ez dakit, 500 komunikadore behar ditu gure herri honek, gure herri txiki honek, 500 urtero berri. Hoientzako egoera normal batean ez dut uste, denen espektatibak betetzeko moduan egon garenik fakultate honetan, ezta? Askotan komentatu izan dugu gure artean, hau langabetuen fabrika bat dela, ez? Edukazio bat ematen duena, baina gero lana aurkitzea oso zaila da. Orain daukagun krisiarekin, are handiagoa da problema, ez? Baina, imaginatzen dut karrera askotan gertatuko dela antzeko zerbait, ez da? Nik uste dut, diseinu baten beharra ere badaukala unibertsitateak, berak, ez da? Eta dimensionatu behar dituela, dituen egiturak, ez da? Nik ez dakit, ze mesede egiten dion gure gizarteari, gure diruarekin ordaindutako enpresa da hau, ez da? Unibertsitate publikoa, ez da, ze mesede egiten dion gizarteari, 500 kasetari informadore, kamara, 500 komunikadore sortzeak urtero, 400 badira ere berdin zait, baldin eta gero ezin izango badute lan egin ikasi duten horretan. Agian esfortzua ekonomikoa eta dozente eta akademikoa jarri beharko litzateke beste toki batzutan, ez da? Dimensionatu behar da, 500 atera behar ditugu, gehienak erdaduna gainera. Egun atara behar dugu, pentsatu beharko dugu, ez da? Plomerorik ez dago gizartean. Arotza aurkitzea oso zaila da gure gizartean. Kasetari barra-barra daude, talanik ez dute. Baina plomerontzako lana badago, etxeak konpondu behar dira, kalefazioak konpondu behar dira, ez da? Pentsatu behar dugu, ez da? Berdimensionatu behar da unibertsitatea eta gure fakultatea ere, bai, noski. Izugarrizko beldurra diote etorkizunari gure ikasleek. Osea, ez dute ikusten lana izango dutenik. Eta horrek badu kalte erantzi bat, eta da, konfiantzarik ez duzun ikasketa horretan ez zarela sartzen buru belarri. Eta ez diozola eskaintzen eskainiko zeniokena baldin eta sinistuko bazendu ikasten duzun horrek balioko dizula biaretzi. Osea, fakultate hau aparkamento bat da. Ikasleak aparkatzeko tokia, ez dagoelako konfiantzarik etorkizunean, eta ez dago konfiantzarik beste mila arrazoien artean bata hiperdimensionatuta dagoelako fakultatea. Eta fakultatea berak oztopatu egiten du, gero lan aurkitzea. Merkatura botatzen dituelako ikasleak hola, ez da? Eta da horrelako gurpil zoro bat, ez da? Arduratuta daude, eta gu irakasleok ere, oso arduratuta daude. Guk ere galtzen dugu gure konfiantza, zertarako prestatzen ditugu. Ez dago haientzako lanik. Haiek ez dute sinisten gure lanean. Da topagune estraño bat fakultatea. Oso topagune estrañoa da. Benetan. Nik aski sentitzen az. Nabarituko zen.